Uliak auzo elkartekideok nahi duguna da parke hau irikia egotea. 2007an udal biberoak tokiz aldatu zirenetik, altzara eman zinetikan, udalak partzela hau lursaila hau itxita dauka. Eta gu nahi dugu berreskuratu ere erabilera. Gustatuko litzaidukena da beheko eta goiko pasoa lotzea eta auzokideak erabili dezagun hau eguneroko bide bezala. Horren arian guk Uliako auzo elkarteak eskaera bat gehitzen diogu honi eta da proiektu bat. Uliako lore baratzak izena du eta horrekin gustatuko litzaiduke erabilera askoko parke bat egitea hemen. Hau da, bai paseatzeko, bai baratza moduan, lorategi moduan, holako ikusi dezuten toki zoragarri honek gauza asko posibilitatzen ditu eta gure nahia da irekia egotea dentzat, irekia izatea. Eta horren bidean jarraitzen dugu lanean, bisita gidatuak egiten ditugu, ate irikia jornadak, apirilera begira Donostiar guztiei egingo diogu deialdia etorri daitezen toki hau ezagutzera, eta baita ere beste ekitaldi batzuk antolatu ditugu, egingo dugu piknik bat, egingo dugu jornada botaniko batzuk egingo ditugu, hemen dauden milaka espezie berezi identifikatu eta lista baten jartzeko. Toki hau benetan aberatsa delako, bai patrimonio arkitektura aldetikan eta bai ingurugiro aldetik. Badozkagu animalia espezie bereziak, lore eta landare espeziak, eta oso hiriarentzako altxor bat bezala tratatzen dugu, eta espero dugu denei gustatzea guri gustatzen zaigun bezala.